Bideo honetan, eki estrategiak zer diren azalduko dizugu. Eki estrategia da Gipuzkoako eskola adineko kirolak desgaitasunaren arretarako dituen bi esku hartzeetan lehenesten duena. Kirol antolatzaile ororen lehen ekimena desgaitasuna duen ikaslearen inklusioa sustatzea izan behar du. Edo zer motako inklusioak ez du balio. Borondate on soilak ere ez du balio. Maiz, ahalegin asko albo kalte sortzaileagoak dira inklusiboagoak baino. Beraz, inklusio prozesu arrakastatxu baterako sortu dugu eki estrategia. Estrategia honek hiru lanabes ematen dizkizu kirol berrantolaketa baten bidez desgaitasuna duen ikasle baten inklusio ahalegina burutzeko. Lanabes horiek dira. Lehenengoa, eki gida. Gipuzkoako Kirolagikituen Federazioko webgunean zintzilikatu dugu gida berri eta berritzaile bat. Bi atal ditu. Lehena, kontzeptuala da. Bigarrena, erabat praktikoa. Lehen atalean, araubidea, oinarrizko kontzeptuak, egungo eskola kiroleko markoa eta bestelako puntuak aurkituko dituzu. Denak, ezinbestekoak, ekintza zehatzetan murgildu horretik ikusi eta ikastea gomendatzen dizkizugunak. Bigarrena, desgaitasunak multzokatuta aurkezten ditugu. Hala ere, desgaitasunen ezaugarritan sakondu baino, zuk entrenatzaile edota monitore bezala aintzat hartu beharko dituzun kontuak azaltzen dizkizugu. Komunikazioa, desgaitasun zehatz batekin egin eta egin ezin diren jarduerak, irakaskuntza ikaskuntza esku hartzean orabidetu diezazuketen gomendioak eta orokorrean inklusio esku hartzea arrakastatxu baterako giltzarriak. Bigarren lanabesa, aldundiko dirulaguntzak. Eki estrategiako eskuartze zenbaitzuek talde batentzako bigarren ezitzaile bat eskatuko dute. Ez beti, baina hala denetan eta bigarren monitore entrenatzaile batek dakartzan gastoi aurre egin ahal izateko aldundiak udalentzako A3 hildoa eta klub eta ikastetxentzako C4 dirulaguntza hildoak zabaltzen ditu. Gogoratu, pedagogia ikuspegitik, bigarren entrenatzailea ez dela premia bereziak dituen ikaslearentzako bakarrik. Aitzitik, talde osoarentzako baliabide bat da. Eta horrela, azpimarra ipini nahi dugu eki estrategia honen xedea inklusio testuinguru integral bat osatzea dela, eta ez ikaslearentzako makulu bat ipintzea. Inklusioarekin denok irabazten dugu, baina denok, desgaitasuna duen ikasleak bezain beste, gainerako ikasle eta monitoreak ere jarri behar dugula. Hirugarren lanabesa, aholkularitza zerbitzua. Inklusioaren gakoa eraldaketa bada, eraldaketarako norabidean jarriko gaituzten aholku eta gomendioak jaso alizateko, aldundiak Gipuzkoako Kirolegokituen Federazioaren bitartez, aholkularitza zerbitzu bat ipini du Gipuzkoako Kirol eragileentzako. Aholkularitza eta gomendio zerbitzu bat da, doakoa, eta testuinguruak eta kasuak aztertu ostean, aholkuak ematen ditu. Hortik aurrera, eman beharreko urrats eta eraldaketak kontsulta bera egiten duenaren esku geratzen da. Baita, eraldaketarako beharrezkoak diren material eta baliabideak eskuratzea bera ere. Beraz, federazioari aholkutik haratago ez zineska diezazkiokegu geure buruari berari dagozkigun eraldaketak. Federazioa bidelaguna izango gaituzu, baina beti aurrez jakinarazita eraldaketa nor bere etxean egiteko etxeko lana dela. Eta horregatik, ipinela sai asko gurekin harremanetan.